Aupa, gu Urki Inar eta Aizeaga eta komunikazio sari sozialetan ikasgaireko proiektu bat gabizitzen UEMak sortu. Herrimina daukena izena. Horretako, kanpun bizi dizen jentean esperientzixi nahiago jakin. Eta bi pertsona diferenta zen gau berba, euren esperientzixi, euren azalin bizitzeko. Eguerdian guzta, zelan za? Ni ondo da, zeuek? Geure ondo, amintxe ba. Enien ketzuaz galdera batzuk. Bai. Zuk ibiltzu zegun erokotasunen zure ama hizkuntzin? Bai, erabiltzea, nire etxin erabiltzea bat ezbe. Eta zeinaz ibiltzu? Nire familia, nire amaz bat ezbe. Eta geixa ez inoaz, anaixakin, anaitxaz... Ez, anaixakin euskera erabiltzea. Oso interesante. Eta asko bota da izuzu faltan amene osazen denporan, bertan eukiko zuzen lagunekin edo bertako familixeaz komuniketi. Lagunek bat ezbe. Eta zein da zure ama hizkuntzi? Ni zer da bolo. Eskerrik asko musta. Euren erantzunek ikusitxe, pentsete asko botako egunkezela faltan, batez bere familixi eta lagunek. Eta euskeri mantentzeko aurekin ingo genkez bideo llamadak. Eskerrik asko eta gero arte.